Potene ezin hori. Kaixo lagunok, ongi etorri. Hau da Zarramarra, umorearen epitemo abstraktua. Wow. Ongi etorri, zuzenean, zuekin, Iker Lasaola! Bueno, kaixo eta ondo etorri Zarramarra podcastera. Ni ez naiz Lurre Rekondo. Eta hau ez da teletienda, baina igual dau. Ze txatxe piruli pasoko da, txatxe ez da piruli bintzat. Bai! Eta Carmele Jaiok korrikako mesuan. Jaiok, Pastel baten, itxiben moduan. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? La tarjeta del hormiguero. Gaurko gaixa aurkeztu horretik, eskuinetik gazitia gure kirten leinuko kietakoat olabartako panteria Potene! Arrastion, iparraldeko lagunei eta egun hon. Ego Euskal Herriko bestiei. Hori etzen esan odiekin. Ez, hori etzen esan. Ez dakit. Bueno, eta Gabon, Jean-Pierre eta Mikeloneko bai. Oso ondo. Eta Goian Bego, utzi gutenei. Oian Begari. Oian Begari. Bere aldamenean, Aloñako jetia, Sara! Hola! Hola, Sara! Nere eskerraldian beti gertu, oso gertu. Geta geixau. Bai. Osmosi ariketak lagungarria dira. Oso azutan neukan gauzak berriz bezentiara zidoztazu espetiek. Kroma keiaren etxai gure altxor txikia, gure mutikotea. Espetiek! Gaixo. Eta horre ez dakit sorteo de la 11ko kietako bat gure prekaritateen lemazain. Josu Zubia, ongi da Josu. Kaixo. Bueno, zemo usauzai, eguzkiako betorrekoekin Josu, nora goiaz, nundi gatoz? Oporretan goiaz. Naizek ordainutako oporretara. Claro. Bai, eskerrik asko naiz. Mi esker. Nora zegaiaz? Oporretan urrin. Goiera! Prekaritatetik urrin. Arrasatera. Ez nazan berriro arrapa, bai. Hor pasaien dana da, Josu, hemen bilera bat inbiarko dugu. A ber, ze musika dau? Aurretueke bilera, claro, es que hemen azkenengo programa da edo ez da azken programa. Hau erabaki beharko da. Happening dau. Happening. Azkenengo programa ez detean kontra balde. Controle, por supuesto. Ni apurrat kontra. Kontra edo alde, zuzen zaude. Edo alde, gu kontralde. Controle, por supuesto. Controle. Bueno, gauza asko ez hemen pasaien, Happening. Gauza asko ez pasaien hemen. Jarten dutenian, hanka, belaunaz pixan, embuteixa palankari. Bai. Eta ordan bajau jenen. Nik hemen gure bakarrik aipatu bi gauza bat. Josu, emutu zulengo eta Serafin Zubiri. Joder. Eta gero espetiek, aurrekoan enteo berri ginen Imaginarium denda itxingo dago ja. Imaginarium denda zure ideia bat izan zen. Ante txikina jartian ideia zure izan zen. Espetiek, pikin bat, espika iguzu pikin bat zela atzeka betuta zauz, edo ez, edo gainetik pixu bat kendu dozu. Eta nintzen Imaginariumeko sortzaile eta jefe bakarra. Eta gero, etorri zen sozio gixau eta bota inostain. Eta horren eraikenen beste denda bat, eta Imaginarium ja itxin ja. Eta ze denda da boin erik ja? Ze denda? Amazon. Amazon Euskadi. Amazon Euskadi, vale. Bai, hori izan da, erkidegoko gobernuak, azken gobernu berri honek ja badakigu, zein egin gobernatzen, gobernu honek hartu hauen neurriako bat, ez da? Amazon kilometro 0. Bai. Ez da, espeiek? Bai. Zeiritzi dakutzu horren ari da? Gaina soldata duinak eta zidiak pagaiten, así que, ondo, es que... Ja astit eta horrek emoten nabenak, osea, gente horre daitze Amazon Euskadin lanean, eta korraien daue, asko, duina. Ez da ez prekaritatean. Oso ondo. Eskerrik asko, gure lehendakari, beri. Olaiak ekarrik, esku, guale, maizak. Zeinek. Ahí va. Zeinek, oin, Potene, zeinak gure gonbidatuak, kontegu zu pixka bat. Biografia eskutua, zaioro egiten dugun,
moduan. Badoia, Nor da Olaia inzia? Timbria dait joten. Bueno, gaurko gaixakin azteko pandemia. Txoin. Gure artean, urdulizen jaixo zan. Urdulizen jaixo zan? Bibizak eko panpina gura den izan. Bibizak eko panpina gura den izan. Animalizak zainketan da. Eta bere denpora librian, kotxe konpoketan pasen dau. Bere denpora librian kotxe konpoketan pasen dau denporia. Izaron, Paris, goberna fiziki maite dau. Así que ongi etorri, Olaia. Gombiak busca. Bai. Bueno, Olaia inziarte, sartu mesedez. Ongi etorri. Ya está. Hau, erremontatzen dugu. Ez que hori, enukan temporarik biografia berri bat idatzi o asmaiteko, eta bueno, aurrekoa... Meta irratia, injosuna, meta irratia. Ze podcastetan entzutun dozuen, o ikusten dozuen, bai. Bueno, Olaia, ongi etorri eta ez horregatik, zezu zarramarrara etorri, eta ordutik ja, Olaia inziarteren karrera, bueno, goia jotzu, ez da? Exacto. Mil esker eta ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko, Olaia, txarro da. Bueno, Olaia, a ver, zeina zukiten duzun irakurketa, aurrekoan apirilako 21 EAN izian hauteskundien arira. Venga, hau pasekitzun? Nik irakurketa bat iteko lehenbiziko gauzengo nukena da fosforituak hartu. Eta fosforituak hartu. Eta orden, karo, irakurketa erte mandi badugu da olako laburpen txiki bat edo. Claro. Baina laburpenan barnean badire, barne laburpena unitz. Orduen, horren aitzinean nik erten dutena da... Olaia, urtenan gobernuen alde o kontra? Kontralde, por supuesto. Kontra edo alde, zur zer zaude. Kontra edo alde, gu kontralde. Contralde, por supuesto. Contralde... Bueno, Josu, Uste dut, barkatu, Uste dut kontralde, por supuesto, erantzuen gizona dela PNV-koa fijo. ¿Seguro? Bai. O geroa, bai. Edo amaika bat. ¿Quién tiene razón? Edo unidad alavesa. Hori hor da. Ez, bueno, Olaia, ze, claro, gure gaurko gaia da haustekundeak. Edo gaizki esan da hauteskundeak. Eta hauteskundeen arira, bueno, guri informazio bat, ez? Iritsi zaigu, Josu, informazioa iritsi zaigu. Bai. Hauteskundeen arira, Olaia, zu hauteskundeen gaiaren... Bai, entzun dezakegu edo hendik ez? Entzungo dugu. Vale, Xilik, mesedez. Ze gai mierda, goten, nire beti tokatzen ezkit gai mierda. Pandemia eta horrei elekzionak eta hola, gaia txusta. Baia txusta, Olaia. Asi aurretik, esatzen gustau elekzioneak gaia. Pues ez, porque beti paten hauze gauza super solemneak eta hola. Eta aurreko aldin torri nintzen, eta pandemia, no sé qué. Eta hori de repente elekzionak, pues txika, pues... Bueno, esango dutzugu gaur zuretako dukala bi gai posible bat zan, hauteskundeak eta bestia fentanilo. Nik ez dakiz zein nahi xau dozun, fentanilo eta hauteskundeak. Ez que fentaniloak pasatzen da gauza bat dela, ja ez dela gauza bat solemnea. Ja. Zer da? A ver, Rilerako. Nik erte mani modut orai volkau de txorro. Volkau de txorro, ez dakigu zer da. Volkau de txorro, zer da volkau de txorro? Baina atera hasta ya, gore. Olaia, hau zer da. Aurikularra kontu dakotzu jarria da. Piskat impresionista, Baina eski gustatzen zaite gotia, ahora. Ai, utzi bakian. Encima que vengo. Volkar de chorro da matia fentaniloan ondorioz sobredosia eta orduan, karo, por lo que sea eta da gauza bat arras serio, baina ja ailegatzen da punto bat zinetan volkar de chorro espresiona ibiltzen den pues lesiona RS, eta orden, pues ja ez da gai bat serioa eta gainean dago mundu guztia, pues Twitterren eta hola ez dakitze. Bai. Volkar de chorros o volkar? No, volkar de chorro. No le da, por ejemplo, deletreado, Argentino. Nik ez datu lertu, Zu atzo zinen mozkorra, plaxa. Bai. Pues, por ejemplo, baldin bazaude mozkorra eta gaitzen zara lo. Bai. Zure etxeko sofan tira bola ezakize. Hori da volkar de chorro. Pues
plaxa zagon atzo volkau de txorro. Adibidez, apirilen 21 hauteskundetan irabazlea, denotan dagoena. Bai. Hori, volkar de txorro edo ez, olaia. Segurazki irabazten duelaik. Bai. Baina badakizu, ez zale izan irabazi bena, oso hor, paktu bat egonda, zeintzen guzu paktu horre... Koalizionak zer dira azkenean? Zer dira? Zer dire? Zer dire, ez da? Hor dago. Koska eta kakotxa. Josu, a ber, Barne Sailburu... Barne Sailburu zein jarriko zeben zuk? Nik, zein jarriko neke? Bai. Soin. Barne Sailburu. Ai, nik hor zalantza badakot. Baina nik guztot Gaizka Ezagirre hona izango zala. Zertako, lehendakari? Ez Barne Sailburu. Barne Sailburu. Disoziatuz. Bai. Lehendakaria badau, Baina lehendakarirako beste ni baneukan, proposamen batzuk gerengunak egual. Zetaz gabitz, EAEkoa edo Nafarrokoak. Hombre, gustatuko litzaiuke Nafarroko erresumako izan, Baina, errepublika hori da. Baina, bueno, ez dakit, nik hori proposatu dut, zepa zeien da. Txekeratzen da hemen. Osa, ondo, ez? Josuna zai. Ezago, ez dakit. Proposamen dana txarra dia, o... Bueno, zu zein jarriko zen Barne Sailburu? Joder, olaia bea. Nik ez du bali hortak. Ez. Agenda libreak utzu, olaia, Barne Sailburu mura... Pues, bastante libre orain. Bai. Baina, ez zait komeni. Ez zait komeni? Ez. Hor pixkat komisio batzuk edo erateko, igual batzutan, edo... Ez, porque gero ongo nintzen volkada de txorro egun guztie. Ja. Eta ez zait komeni. Baina volkada de txorro igual... Euskara ez nola litzateke? Asmatuko dugu euskaraz volkar de txorro. Volkar de txorro. Volkar. Irauli. Iraultze. Iraultza. Chorrota. Chorrota iraulia. Chorrotez irauli. Chorrotez irauli. Joder, chorrotez irauli. Enbuten dago oso txampiatzeko ekipo bat, Zorrotez irauli. Zorrotez irauli pi. Olaia, galdera bat. Zuretzako... Josu zineri begira zauz. Olaiari. Ze momentu ondan ez igual... Bai, zuek... Gobernu talde bat izango bazina. Ez barkatu, zu lehendakaria izango bazina. Sara. A ver, favores. Gu nongo ministro izango gineateke? Edo menestra. Adibidez... Banan, Banan, oida. Bakoitza. Bai. Aurpegiratu. Ze zail emango zeniguke? Bakoitzari. Bueno, es que ez dakit sekzioek nola izan duten. Bueno, imagina, kultura, pues espetxek, por ejemplo. Bai, se va. Aski da behiretzea. Bai, oso, emutu bere mozuan estor bazterretxak diseinu dauela. Claro, bai. Bai, zeren plaxak sartuko luke bere burua toki guzitan, por ejemplo. Horrenez. Eta traba asko. Josuk ere bai, karo, de repente... Zer. Komisio asko. Akituko zen pirutxeta porrotx. Bai. Dena egonen zen potxetaro txekin betia. Ja, karo. Olaiak esan du, Eta... Gero sarak sartuko luke zuen seria ere bai. Jak, rata guztietoki guztietan, eta potenek badu TDA sobera izateko ministro kulturakoa. Bai. Apa potene. Normala. Bueno, baneri gobernu honekin ez da horre bat zafango ginean, Bueno, kulturako bi zailburukin ondo. Bueno, Josu, ze gako eukibi dau hauteskunde kanpaina batek izateko... Ona. Bai, hori da, ona. Oso galdera ona. Gaur inosun onena. Galdera zeitzen, Nere ustez, ezinbestekoa da kanpaina hortan egotia abesti on bat. Vale. Adibidez, ez, adibidez, beti jarten duna osmosi kasua. Ez, hau ez da, barkatu. Hau ez da, barkatu, Software aktualizatu. Gazteok zer gara. Adibidez, da oso epikoa, eta gazteok zer gara entzun duzu, ez da? Bau, erabili zuen beste partido batek, eta... Hasieran ez naiz
Oartu, Bale, zahar batzuk kantaiken gazte... Gero ja bai. Josune ekuak. Eta, antzenakoa. Eta, niretzako hau, adibide on bat da. Ze bideoklipa behoso hona zan. Bai, hor kamera betikola. Ja, oza, esan leke beti espotetan emez kontrapikauak edo pikauak zera bilibiar da. Kontrapikauak, beti. Kontra beti. Espetiak zemuz doia zure koalizinua, zuze politikan sartu zinen, ezta? Bai, baina hartu ez da niñok botau, eta horren lortu neben 3 espalau tanke, eta fanintzen jurioen era danakin, aurrera. Ordeoko hor nabil, gasolina beteten, eta aiauko da ez. Gauzatxoak datoz, Nun, Nafarroan? Nafarroa behira. Beitu, horiak estatu kolpe bat iragarteko gauzikorena, gauzatxoak datoz. Tutaren jarriko, Nik uste garaixa dala. Heldu da ordua. A ber, hau, gestiona bingu. A ber, naizek gestiona iken dauen. Udara da, lako. Change.org bat. .eus izan biako zan, Bai, izan biako zan, baina hori mundiala da. Josu, oin horrek ez da funtziona jen, oin bizumak eskatu da. A ber, potene entzu. A ber, hau ez da dirua jasoteko. Hau da change.org. Bai, baina hori ja hau da aldaketak eskatzeko. Baina zinek erabalten da guain. Ba, jende danak? Bai. Eta orduan, hau, erabili behar dugu gaurko gobernuaren, ez kontra baizik eta, zera, hau izateko lehendakarixa. Vale? Zein jau? Ignazi Espetxek. Lehendakari diktadore edo guruzu moa. Ez lehendakari. Lehendakaria. Hautezkondu, eske, a ber, gu demokrazia baten bizigara eta nahi dugu jarraitu. Hori da, Gu demokrazien alde. Hori da. Orduan, change.org bat. Olaia, zuk firmatuko zenuke? Zuk sinatuko zenuke change.org hori? Bale, mi esker. Ze zailburu jarriko dugu, bera? Olaia jarriko dugu nik uste barne menestra igual, ez? Katerina eta hola pinatu organizatzen, eta... Jode, barne menestra. Guztu egizatzu, Olaia? Ez, baino esperientzia bat dut, osak egon. Bai, bakotzu? Katerina eta ibilitzen zara... Katerina ez, baino restaurante batean lanean. Bai? Pin. Pin uken izena? Ez. Ez dut eran barri izena, si, hombre. Ez dut zuen ondo tratau? Jatetxe hortan, ala? Oi. Ez dut errango, deus, porque, a ver... Titularra. Ondo ez. Komandak hartzea faten zinean, zein zan esaten zeben lehenengo saldixa? Hau da, zein zan helara zigura zeben mesua, eslogana. Pentsatu duzu ya? Tono horrekin. Pentsatu duzu ya? Edo, habeiz pensau? Ja. Hori izango litzateke adibidez, kampaina baterako oso esan liona, ez? Pentsatu duzu ya? Hor? Boto beti dau, ez da? Boto ez dakizula horra borbat, eta horri bideratutako boto indeciso, eh? Boto indeciso. Bai, eta erantzuna zein da? Zein izaten da? Pal niño macarrones. Barkatu, nola da ensaladak badu letxuga osto bat edo bi osto, eta gero bertze gauza bat, kafea ulertzen. Hoi da pixketere bai nahiko bat eragarria autoeskunden... Kafea ez, drogak bueno. Horretan egingo balitz. Baina beste bat ere izan daiteke. Ongi da kasu hortan. Hori da, bai, baina badu bai. Ai ez, etorri gerotxu hau, ez? Pentsatu duzu ja, ai ez etorri gerotxu. Kasu hontan ez, kasu hontan egun badago. Hostia, igual erramar da, bezero bezala aski da, Mezu bat Euskal Herria. Bai, pentsatu pixke bat, hor lanian dagonean gan, porque... Segi. Olaia zurea da. A ver, mezu bat. Euskal Herria zein du. Aski da kamareroak mareatziaz, bale? Pentsatu ze hostia nahi duzun, eta eskatu hoi eta ez mareatu, bale? Eta gero hartu zure gauzek, eta eramaten mani batu zure tragoen eta gauzen... Bueno, si más cubiertoak eta hoi bere tokire, ja la hostia. Ezin maldi mauzu, bueno, baino benpin, joder, ez? Kontzientzia da klase. Venga, jo. Olaia, eta igual, dau, plater konbintatua masazpi. Eta aldaketa xauena igual, eske patata herriak ez, ensalada nahi dut. Horri zer? Ja. Ja dau, definituta esedan, entenditzen dute. Eta plato kombinauak zenbakixen bitartez izendaketia, ez da oso nazixa hori? Total. Bakatu esatia, Zertaz?
Hombre, plato kombinaua ez, nik 6, nik 17, nik 5. Errexago? Bai, errexagoa da. Hori zioen Gebelsek. Magia guztia kentzea. Eta nola nahi diozu deitu? Plato kombinau espetxek, plato kombinau potene. Hori oke, ez, hori okerragoa da, nik legatzan plato kombinaua mesedez, ez, horrek magia dauka. Ekarri lau bat. Igual duzu legatza saltxan eta legatza hornoan eta legatzezak nola. Esan egiten duzu. Hori da. Nik nahi dut legatza labean. Pues es, porque hoy apuntatzeko libretan da una putada. Eta kitzen duzu eskuekin nekatue. Hori kamareroak daki kodea. Ez du baliozuk edukitzia katxarro eta eguk ez edukitzia. Bueno, hemen ez da bira puri-purian, gori-gorian. Hautezkunde mora. A ver, hautezkunde kampaina diseineko momentuan jozu zein ja letra motarik proposenak. Komisanses. Komisans bukatu da, Amaitu da, ez da? Arial Black. Arial Black. Calibri. Ni bede ganaiz de Calibri. Calibri ez da guten... Masazpi. Calibri eta Verdana, igual. Verdana, igual. Baina igual. Baina beltzitan. Hori garrantzitsua da, beltzitan. Beltzitan, negritan. Beltzitan ez da, hola, koloreak berdin du. Eta kursiba. A ber, euskal terminoak sortzearen alde, ez da? Orduan, beltzitan. Beltztuta da, Nik beltztua, bai, zaleke. Bueno, berdin da, potolotuta. Josu, urtengo zara ez erreken pelikula barrixian? Ze, ni? Zu. Ratatuil modu da. Zigutu xagua, itxua, ez errekekua. Por favor. A ber, hau askotan bazeien da, partidu bat montaileko momentuak, siglak. Edo partidu baten izena, deitura. Claro, zuen partido edo plataforma horren deitura, zein jarriko zein edo ze sigla. Claro, es hor kontu zibilibida. Hor kontu zibilibida da. Hor kontu zibilibida. Hor kontu zibilibida da. Bai. Garrantzitsua. Jo, segun. Aldo zuin bi gauza. Bai. Segun, ze izen jarten duzun. Segun? Ez, entzun. Segun ze izen jarten duzun, alda beste hitz bat sortu. Igual, oso sonoridade txarrakin, edo beste esan nahi txar badakon. Adibidez? Edo bestalde, izaleke sortzea hitz bat, ezi daitekena esan. Ez? Hau da, dana konsonantiak adibidez, ez? Claro. Eta parte hortako kandidatoanak atragantuta hilingo zian. Hor bukle bat egzartuko zian. Eman boska! Gulu. Igual horre beha iraultza dakar. PNV hori da berez, ez? Bai. Botate pinpif. Claro, zezuka dia solaia zaizetezu. Fnak, Fnak edo Fnak. Fnak. Decatlon, Decaton edo Decapton. Decatlon. Bai, ya está. Bai. De categoría. De categoría. Eta zure partiduak adibidez solaia ze ardatz ideologiko edukiko eben. Zure partido sortzekotan? Idealak. Bai. Pues a ver. Venga, az gaitezen. Egingo nuke gauza bat. Hau bilera bada. Bai, hau da bilera bat. Eta ez da dira tremendik, Modu avion. Sekreto. Bai. Pues ingo nuen gauze bat. Eta da. Zer. Hain ez pensatzen orain. Baina, a ber, orain nago atope, pues, zakurren gaiak intaola badugu zakurroi berrie. Bai. Eta errango nuen. Ara, ez da Kataluniako periodiko bat. Ara de Araceli. Bai, Ara de Aralar. Aralar? Ez, baina txoritxo batek txibaden ostan hori. Aralarko da, aralarko. Horratik? Ez. Ara de Araceli, ona. Eta, karo, ohartzen zara ze gaizkiten dugun gauzek, ez? Orden, ohartu naiz, gaten dugula milaka. Eta bar, urte, zakurrekin konbibentzen eta zakigu deusaietaz. Kolokoalo izan behar da, asignatura número 1. Vale. Txakurrak. Ostia, konbibitzen dugun jendarteakin. Ikastola eskoletan. Baina orduan, zakurkeria. Zakurkeria ez. Errango nuke... Bai, zakurkeria igual, De repente. Zakurtasuna. Eta horrek implikatzen duena da, hola, berdintasun balsa bat bezala, ez? Berdintasun balsa bat ez da atratzen de la nada. Zein bar da berdintasun balsa bat konsegitzeko. Ez aiguzu. Zeintzu dia pozoak, brikomania, a ver. Jende kuadrilla bat hartu... Zei jende. Jende kuadrilla bat hartu, eta... Txakurrei alergia idetenak ez. Nik uzut, hil eta gero badagola bertze bizitza bat eta hola. Kolokoal, jende kuadrilla bat hartu, eta erran, mira, txika, biziontan ja,
Jose Antonio, ez duzu zerrin. Eta, kendu bizket jende horiek erditik, inposatzeko gure zerak, ez? Gure zerak. Sakurtasuna. Gure sakurtasuna. Gure zerak. Gauza bat pizka bat hori eginda historian, eta ez da oso ongetorria izan, Esan nahi dut. Baina, bueno, hipotetikoki ari gara. Susto bat, petardo da boto, Bai. Ez petardoak ez, Petardoak ez. Oida. Oida egie, pirotecnia ez. Pirotecnia ez. Ez. Pirotecnia ez. Bakarri, de repente, pues, envenenatu norbait. Bombeta, vale. Envenenatu. Nahi gabe. Nik hor beste gauza datakot esateko, ez dakitzuk, hau nola ikusiko zeneko zure partido barruan, ez dakit, edo izango litzateken laguntasunerako, aukera bat, edo etxaitasunerako, bai? Bada goñatin adibidez eta herri askotan, Euskal Herrian, katu kale. Katu hori da, kalekatuen inguruko zaintza hori bermatzen duen duten elkarteak, bai? Taperrak eramaten eta ez da. Taperrak, oso lan fina iken daue, badakizu, olaian bi katu dakotela etxian, oso ondo. Onde bizirik. Ez dakit baina. Ondio bizirik da. Gero atraku gaixa, ze hori meloi bat da. Eta nik uste dut, oso lan ona iken dagoia, ez da? Txakurren jabiak bebai, baina jende horrepe bai. Txakurren jabiek ez dute batere lan hona iken. Ez, olaia. Zu ez, orduan. Ez dugu, ez dugu ideik. Txubarnen. Baina olaia, baina olako talde bat nola ikusiko zen duku zure partido barruan. Ongi etorria, hau da, ala stop. Ez dakit, baina, hostias. Eske hor nago ez bai batekin. Bai. Kontralde. Bai, eske hor no zen katuek regulatu dira haie bakarrik. Autogestioa, hori ze da, lehenengo nik jaten dut, horrengoa, dauz. Ez, pues elkarri hiltzen dute eta jazta, eta bertzen bat hiltzen da karreteran, atropeiatu eta hola. Horo no zen bakatu bizi dira. Haunitz. Pertsonako zen bakatu. Pertsonako katu erdi bat, bai. Katu erdi, bale. Nik uste bai. Baina zedia, gerrako mutilagoak edo nola katu erdi? Joder, nahi dut. Estatistika. 200 piko baldin magara, pues katuak 100 piko. Orduan, uetzelen eskalan zen bat. Dale, eskalan. Bi. Vale. Ez bi, ez pi. Pi, vale. Hor pasaien da, kreoz, partidu baten barruan, antolaketako, horre, autogestinua, ez dakize, bakitze. Zia barkatu, Zirkul, ze pasaien da? Ez gainiz, sola esan rate guziola, erabat disoziatu eta pensatu gabe, eta... Oartu nahi zintuztela hemen apologia batzu, sin más, ez hartu inoren eri serio, bale? Ez la serio, zara marra ez da programa serio, ba? Hau borra oingo da. ¿Qué pasó si actúa ahora? De repente eso se pasau da, flashback de Vietnam, olako zen etorri da, ez? Rollo, Aho bete hortz. Bai. Aho bete euskitze moduan, aho bete hortz. Bueno... Peio reparazdekin hau ez da pasau. Ez pasau dire berte gauza batzu. Oinara, ja, esan hori, Bai. Claro, baina hau adibidez, esan leike partido baten barruan, zirkulo baten antolaketia, bizkuei gorazarre bat ikia dala adibidez, esas perspektiba osoa dako, ez da? Ez que... Nola antolatu? Bizkuak oso demokratikoa dira. Oso gutxi komentau da. De hecho, zentruan ez tienioz kokaketan. Desde luego. Periferian dauz beti. Exactamente. Beti periferian dauz. Hola ya, periferian alde, kontra o kontra alde? Alde. Alde. Bai. Bueno... Según, claro. Periferia... Por supuesto. Periferia baldin badire... Zer? Pues señoro misógino batzuk eta ez dakitze. Oye, izenak? Pues alde. A ver. Azte mana izenak erten, kentzen dio lana bat baino gehiago. Aurre iritzi, nahiko potenta iruditu zait, periferia horrekin lotzea. Mundu ideal batean, periferia hori izango zen eretzat. En plan, sustentugu denako raien komuna iten eta jazta. Katuekin batera. Komuna autogestionatu bat. Autogestionatu bat. Amiga! Irudi neko, bueno. Sara, zure kasuan zein adibidez partido baten barruan antolaketako erarik onena. Zirkuluan jasarrita, edo bizkarren munda elkarri, edo fila indian, zein zure ustez erarik onena antolaketako partido baten barruan? Zirkulo baina bizkarra munda. Zirkulo baina bizkarren munda? Bai. Ostras. Dauz dana batera, baina bakoitza alde egon en su... Ja, berera. Eta aurre iritzi barik. Aurre iritzi barik.
atze iritzia. Individualismoaren eta talderen arteko oreka hori mantendu. Hori da. Oso ondo. Bai, gustau xat. Bai, ez da? Bai. Polita. Bai, de hecho, polita izango litzake zirkulo horretan gainera izatea nahiko zirkulua handitxa eta bakoitza bideoiamada bat iken eta hori izatea. Osea, elkarrikia bideoiamada bat. Hori aurreritzia, kotzu ja ikusten dozu baten aurpekixa, beste baten gestua dana. Hori behola da. Onduan egonda badakotzu keria egoteko hor dauenak imena. Bai. Eta nik jasarrik ingonen danak. Eola danak maila betian dauz. Estela, zutik, bakitzu, baten alturia bestian... Hori da, bai. Alturia estana. Olaia, orduan, bai, zure partiduan lehenengo helburua da txakurrak. Txakurrak, bai. Bigarrena? Zipaiuak, bale. Olaiak ideia bat izan du. Eske, boa... Eske bua. Ez, gaina gaur nago erisko eta hola ezin du sobera pensatu, baina... Osea, ez du nahi egirik erran. Bueno, a ver, ez dut sobera gezurrik erran ere, baina, bueno, ebiliko nahi zor pixket limboan, asik errango dut hirugarrena... Hori kantu bat da, limbo. Bai? Bai. Bukatzen. Gauza asko da plaxa, bai. Pues hirugarrena errango dut hoi, ez? Bigarrena falta da, Ja, zer da. Erantzun Olaia. A ver. Zauz hemen. Olaia, bigarrena. A ver. Mesedez. Bigarrena, terminar con el hambre en el mundo. Vale. Gozetearen... Goze greba egitea. We are the one who made a better day. Beitu, gugaz. Txintxan. Ez? We are the one. We are Flasha, hoy da. We celebrate our differences. Txintxan. Hoi ez dakitzu kantori. Ez dakit. Joder. Ulertu ez dauenak nebien imitakien Bruce Springsteen. Niko lertu apoten, nena. Bai, ya está. Bai. Joder. Vale, gozea. Chin. Oso ondo. We are celebrating our differences. Ez dakitzu kantu hori? Ez dakit, ez? Amerikako estatu batuak ata duena. Pues, bueno. Bikainki. Hirugarren neurrixa zein izango zen, Olaia? Hirugarren. Es que pues gauza destapatu, ez dakit, pues... Korrupzionea? Onu destapatu, ez dakit. Onu destapatu. Dena, Europa destapatu. Jogurra destapatu? Dena destapatu. Eta gero, pues ya está. Kaosa sortu. Eta kaos sortatik, pues a ber, ez terminatzen garen denak, eta ya está, eta bak esan du, Bueno, gauza kargi eta garbi. Bai. Esan autoeskudutera joan ezkero begira. Exterminazioa dugu. Nere helburu da salbatzea pixket pues, mundu eta planeta eta gauza horiek. Orduen uste dut horretarako exterminatu behar garela gu. Oso, no? Porque... Autoestima. Eta erramaro gauza bat. I bale, ja. Autoestima. A ver, atención. Badire hemen... Ez, pues igual haunitzetan badago jende bat, pues gustatzen zaizula haunitz bere diskursua, eta ez dakitze, eta ze guai, persona hau, no seke... Eta gero zepasten da, persona horrek badela kristone gozarra, eta idela bere superioridade moralakin hor, de repente, pues engainatzen... Izenak, adibidez? 18 urte baino gazteagokoa diren neskak, eta hola. Ja. Gero, kuidau, hemen... Izenak, hola. Hausaz? Pastuko atzu gazapetu. Olaia, partido... exterminalista. Ope. Eta gaina himnuak du. Ope, Tomasa, hau da eskuen marcha. Botu eskatu, mesedez. Botoa, venga. Nora, horrata? Bai, horra. Segi. Olaia, venga. Olaia, zure txanda da. Bozkatu ope, favorez. Denen onerako eta batez ere, pues... Untxien onerako. Txakurrendako, Bueno, pues, bai ez, kamarero gehiago ez mareatzeko inoiz inork, eta jazta. Oso ondo! Ope! Ope. Zure... Ope! Ope, a tope. Ope a tope. Enago medikatu deusekin, Ope, a tope con la cope. Iru bai ez, momentuz. Olaia, zure kantutako bat aukeratuko baleu hauteskunde kanpaina baterako? Hain izpentsatzen igual bautela sukarra, Bai. Hau ez emititu, Bueno, igual. Jarri leskua. Zuzenean gaude, Olaia.
Venga. Olaia, zure kantuak... Igual espeteke. Ba, ez nena gaur. Bai. Ba, ez zenean da. Agurtu. Igual espeteke neurtuko atu kalenturia igual, Bai, espeteke kasmo ben termometrua. Espeteke gora kerriko dugu. Baina urte pia, eta jan esagorra bien, zarain. Eta espeteke kasmo ben baita, bauak itxeko... Ze hori? Espeteke, konto piti mazelako zer ezan prozesu. Ba, izan zen, egun bat, euri asko egin ebena, eta katarra nukan. Eta orduan, gure negia sopa bat, eta aurra berotu nuen, eta aztu xaten, hor sustantzia batian. Jesus, ze elaborau, Eta orduan... Rico con fundamento, ez da, espeteke? Eta orduan, enukan esplaterek, hartu nuen ja, kasolatik direktamente. Eta hortik izan dana. Gure osatu nintzen. Bueno, espeteke, mi esker. Gure kompartiketik hau, Mi esker. Horren, Olaia, zuri, adiaz, kampaina politiko baterako erabiliko baleu ez dakit B-klasekoa kantua? Pepek, adibidez. Ze pentsako usatu? Fejok. Zela erreakzionoko zen hori da, derrepente... Fejok. Pepek edo beste parteo batek egin dagoela eta B-klasekoa izate... Ze zuria da kantua, ez da? Ez. Vale. Horren beste galdera bat tengo dugu. Ba, Salvadorren? Gaina. Esa salva. Esa salva honena. Bai. Zerbeza hona gaina. Ja. Pues ez dakit zerran pasatu zaila. Azkeneko kantuekin uste dut EH Bilduk erabili zuela... Bai? Furgonetan, edo zakitze. Furgonetan? Baina, aber hau zen bortzirietan edo lake ba. Joder, eskatu. Bortzirietan? Eskatu. Eta posi zaude, ez? Zizu bestelako ilusiorik egiten. Konta zaiguzu? Konta guzu pixka bat, Olaia, horrela... Erra nuen, ostia, galdetze alko zidaten. Hori, zaudela hemen irrati libre batean. Eta pagatu alko zidaten. Claro, hori. Ez, pagatu alko zidaten ez, baina, ostia, abisatu, ez? Porque igual ematen duzu, edo uste duzu aurre iritzi bidez. Pues nik igual bozkatuko dutela zure alderdia, baina igual ez, igual de repente, ez? Edo igual, bueno, igual bapatean, edo guztean. Eta, edo igual bai, edo, igual du, happening. Baina, hostia, galdetu gauzak naiz eta izan, bueno, entenditu da. Bortzireteko EH Bilduri... Hemendik baizue, urrengoan galdetu, DM bat, Instagrametik, oso zer. Ja, ituko, joder. Eta bizun bat, zeo zer. Hori da, bizitzarako lema bat, urrengoan galdetu. Josu, zer gaitezen hoi, kolorien munduan, zekao, partio politiko gautzak kolore bat dako. Eta ja, kolore praktikamente danak xautu dira. Hau da, Bildu berde pistatxo, PP azulón, PSOE gorrixa, Sumar la rosa, Ciudadanos naranja, Podemos moraua. Ze kolore geaketan dira? Horia, esto es usa, ¿no? Horia... Esta oso! Sinaskar! Ope horixa izango da. Ope horixa. Ope horixa. Eta zer esan nahi ukiko dago. Baina, horixa ez dema da ja, independentista izan beharko da, ez? Herri katalanekin... Zeba. Bueno, hor be badagoelako horixa, horrekin lotu izan delako. Eguzkixak. Kausa edo movimentu horrekin. Baina, Ope independentista da, Bai, Bai. Baina zerrekiko independientea. Horra faldexako, sigla faldexako, A ver, Opei. Edo Jope. Oppenheimer. Edo jarri L eta hola Opel, aldozko patrozena Opelek. Opel. Eta jako innua Opel, Corsia, eta gero aldozko. Ufa. Diru biharrean gauz. Eta Elek zer... Elek logistika. Logistika betiko operatibista. Osta, vale. Hora, Olaia, partido exterminalista, zeles duzu? Logistika. Eta independentista. Opeli. Opeli, kebeton barrazki biziotako personaje baten izena. Opeli eta adizkideak. Asterix eta Opeli. Apelix, oso. Eta Opeli, bai. Me gusta de chat ondo da. Bueno, beste lorpen bat. Beste bat. Ze mierda gai hau. Txontxo gauza bat, A ver, se gastatu da. Zer? Josu? Aktualizatzen softwarea. Beti tokatzen dizkit gai mierda. Pandemia eta hori elekzionak eta hola, bai? Elekzionak. Que txusta. Bueno, A ver, Opeli, Josu, nola hitz egin mitin baten? Zeintzu dia
pautak, ez, debatia. Zeintzu dira pauta debate baten, mitin baten berbaiteko. A ber, mitin baten. Mitikorantz. Mitin baten. Bai, eta gainera, hola inbida berba, eta txaluak argi nahi! Ulertu da, ez da? Bai. Hau da, jendiak aldau ez entzun. Ikusi ze tipo hoi erten... Ez baina, esan mitin baten maura. Hori da. Esan mitin baten. Eta ikusi duzue! Ez, esken nago erizko, ora ingo dut. Mitin baten! Ikusi ze tipoa hoi dena kontatzen... Zaki zein dean, justo horregako gudua igual, bueno... Bai. Zalditeria, harina! Ostra, justo horreko ikusi monologo hori. Patxo Telleriana. Ez, baina hori da, bideo badao. Koño, esaten zu tipoa te... Tipua, bai. Zer barre librea, da tipo bat egitan. Bai, barre librea gatu zan Patxo Telleria. Eta, zer? Ah, pues ez. Baskoien, ez da horrek errepresentatzen duela unitz energia hori zuk aipatu. Bai. Gero erakutsi bideoa. Ez que igual dago guai hori sampleatzeko. Bueno, io deten egite dute irratiak ordaintzen digu trenan sampleatzen dut ustut. Aurrera to dauz, orduan. Bueno, ez dut ere. Bai. Orduan, bueno, nik erantzun dut neria, Sara, adibidezuk, ze... Jode, inut minez. Jota seguro, gomisa, oza, zuk sinistu inbezu, alde izan, mierda no izan, sinistu inbezu. Claro. Adibidez, Izenak? Zela izenak? Izenak, a ber, zein egiten dagoen kriston gizurra dala baina. Kriston gizurra ez dakit, baina jota txarra dala. Baina convicciones esan behar. Gero de trukoak ere bai, Urkullu, por ejemplo, ez du expresionik. Orden, igual du zerten duen beti dagoela, hola. Pradales egu ez. Pradales, hori da. Bola dau. Atzenean Pradales, ez? Ez, emuten baina, ez. Bueno, bai, zaraz, En fin, bueno. Sara, ados haus? Bai, ez da? Bueno, tale. Ez, mira, egisa da, eta askotan, baina, debate politiko baten, ikamika hori sortzeko segako dauz espetiek. Zuzu, gaina izazien komunikazio gabinetako zuzendari ez, Josep Burrellen... Bai, baina ez den kaso asko dine eta, bueno, euren dako karrau. Eta segako... Ojetu bat eruatia. Ojetu bat eruatia, adibidez, ez da? Arrixa ere eruan egoen bere gara arreta dana horra zuzentzeko, ez da? Eta zuzera protagonista. Bai, nik gorroto dut gauza bat. Mesedez, hemen inor sartzen bada politikan, mesedez ez egiteko hau. Hau da, papeltxuak hola irakutzi. Bai. Sí, porque hemen grafika ez dakitzen. A ver, favorez, Ez garela, inberba. Eta jazta ez, joder. Ez da inbertzeiten, igual ez. Etza, bueno, berdin dost. Berdin dost. Zagramarren bezta iken. Nere aportaziona izan da. Bai? A ver, Olaia, Josu bizidon diok en 80s o 90s. Ez da kusko hau kamaran, ez? Se jarten dago hor. Peor, desparazen... Tonto el que lo lea. Ez ikusten. Olaia, zure ustez, abstentzinuak adierazten dago gauza bat gizartien partetik edo arreta berezi bajarri bixako abstentzinuari edo ez? Bai, karo, bai. Bai, zatik? Badakizu zergatik. Bueno, baina garatu. Vale, a ver. Bueno, ez bali moduzu horren parte hartu nahi. Ba, zerbaitegatik eginen duzu abstentzio baitere, ez? Bai. Ez duzulako horretan sinesten, edo X edo sinesten zenun eta etxitu zaude, edo eta bar. Ixa. Igorrekoak. Bai. Baina ez... Baina, bueno, bada... Baina gutxi batzuk iken badaue, azkenean ez du esertako balio. Orduan izan bida abstentzio masibo bat. Ja, eta nola egiten duzu abstentzio masiboa? Eta zein abstentzioan portzentai maksimua esateko abeitu, sistema honek ez duzku ja kaput. Euneko laro gehixak iken badago abstentzioa adibidez, hau da, big botaien badago bat lehendakari izateko? Ba, izta bera, euneko laro gehi. Nio, ez da pasatuko. Eta Opelekin oraindik gutxiago. Nik gehituko nioke A, Opela. Opelia. Opella. Kubako helada Opella. Orduan, geratzea, Olaia. Nola, Olaiaren. PS esan. Partido. Exterminista. Logistikoa. Independentista eta abstentzionista. Vale. Hori bastante forzauta ikusten honik, Boskatu, Opelia. Boskatu edo hil. Punto. Azken txapan sartu gara, baina, ondiok falta txakuna da
Espeiek, ez duzu ez egingo. Azkenan, ja, entzun duzu musikia, ez? Baina, laizter oporretan goiaz, eta osmosia eriketa egin behar dugu. Bakitu zen osmosia, olaia? Hori da, juntatzea ez dakitzea, Bai, hori da, Ni neiz de letras, baina. Bai? Bai, hombre. Zer ikasi zen? Zer ikasi hemen. Pues letrak eta gero sinitzen kazetaritza ikasten, utzi nuen bigarren hilabetean. Kazetaritza ikasi zen zu? Hasi zen. Hilabete. Hasi nintzen. Ni be hasi nintzen. Eta gero ya ikasi nuen. Akabo ya. De repente, auxiliar de veterinariako kurtso batzuk eta ikasi nuen gasa izena duen grado superior bat de la ganadería y asistencia en sanidad animal. Wow. Ganadería besartu. Ganadería. Ez, gopelia. Gopelia. Hobeto beraketa da. Bai. Baina nintzen sartu ganaderian gati, sartu nintzen bigarren urtean gati zela asistencia en sanidad animal. Zepollita. Bagua dos gaude. Claro. Bueno, gopelia. Osmosia eriketa tingo dugu. Hori, programaro jendu, espetxekekin konektaileko, osmosia eriketa bat. Hori, Bluetooth bidez, orduan danok. Isilik, barreik ez, seriamente, espetxekeri behitu, eta, a ber, konektaileko. Baina, nek edo zure behitu, Venga, ba, Ja, espertu nahi. Patu hartu musik. Bai, minutu bat. Gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzika. Gogoan ondugu, gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzika. Haientzat, guztiontzat, guazen aurrera. Ni emozionau naiz. Con el PNV. Bai, nik geldu naiz horre. Bai. Sentitu dozu zer, barruan, zure barnean, bai. Bai, ez da. Bokata hori ilusio bazan. Bueno, orduan, kagarro momentak aukatuko ditugu. Kagarro moment. Agua eraita puskarra bota. Akorrekin zera, ez da, zizan kagarro moment? Bai. Bale, bai oso hasiko zara dengo kagarro momentakin. Nik apuntatu dut. Ondo bukaketako. Nere kagarro momenta da, olaiak. Ino edean. Osea, txakurra, goziat ez dakize, eta zein ja, irugarren helburua, odio bigarrena esan barik. No! Nere ustez hori izan da. Ya está, esan dut. Oso, ondo, espetiak, zure kagarro momenta? Ba, beste gain, osmosia edo... Ez da, momentu... Inkomodo hori. Random hori. Inkomodo. Random. Ezu zela sentitu zara, osmosia ariketan. Ni, ez da. Protagonista. Inoiz ez diozu galdetu, ez? Sentimendu barri bada. Ondiok ez da aztertu. Vale. Vale, orduan gaizki ez, así que aurrera. Deskubri ikusu beste inbat gauzen modura. Olaia, zuetako kagarro moment? Niretako kagarro moment izan da zine izenean justifikatzen nire burue erten bautera sukarra ez dakitzetan agola disozia da justifikatzeko errendutela indutela apologia pues, gauza batzun aldeta hola ez. Pues sin más ez. Zarramarra podcast. Hoi izan da niretzat kagarro moment. Happening. Happening. Nahi badauek eixen bat bialdu, kontzejupetik@onati.eus. Vale, niri ez birbidali, vale? Zara, zure kagarro momenta... Olaiak tardado dela 8 ordu gauzat izateko, eta... Bai, ni gaztizen sentiu naiz, rotonda bat enboltak aden podanean. Eta potenek dekatron deka hori izan dagoenean. Bai, ostras, bai, hori be... Apika garro momentako zu hori, bueno, onartuko ditugu, potenea zure izan da. Ba, olaia naz, hanbiak, olaia de repente kontestutikat, esan da benean, hau broma da ez hartu serioski dana. Argi da orduan kagarro moment, olaian biribilgunea Gasteizen barrena. Bai, txalo. Kagarro moment, agua eraita puskarra bota. Eta hori Luziez moment, kontrako horantzan. Zorionak, txo. Zorionak botene, zure Luziez momenta zein? Igual ez da egon. Ez da gila ondan, Igual osmosisa ariketa bai. Osmosisa? Bete zen jagola. Erator bate, Bete zen jagola. Alferkeriz eze, Alferkeriz eze. Oso. Barkatu, Ados. Hori da zure Luziez? Osmosia? Ez da pentsauta. Paso. Pentsa bengot eta... Zara, nik ez dakit,
Ez dakit. Bari, bai. Ez da egon, moan. Igual jo portan fanbikago, ez da eskontza jago pikin bat, Ez. Olaia, zoi luzi ez momenta, nik badakot? Nipe bai. Nik ez. Ez da egon. Vale, da una mierda, porque Gaia da una mierda, eta... Baitu maiet, egon da, barkatu, nik badakot, eta eske aldarri badaia, kasi. Zuria? Neria, sortuan por partido politiko. Neria, bai! Bozkatu Gopelia! Olaia, zutitu! Bozkatu Gopelia! Hoi da! Josu, zuria? Hori, Gopelia. Neustez bai, eta bat gehituko nuen, espetxeke gero ez da invento geixo dakola. Espetxeke gero ez da invento geixo dakola. Programara gero ez da gauza geixo dakola. Bueno, ba, Olaia, eskerrik asko tortiatik. Eta sentinen dugu. Ja, errabanen mil esker zui, baina ez dut erranbar. Zati ba. Jode, eske, izan da pixkat mierda gai eta intzait motza. Olaia, aukeratu gehi bat oinzuk eta 2 minutuz gai hori tratauko dugu. Ze gai nahi duzu tratau? Ez dakit, bertze bat. A ber, zein, adibidez? Bertze bat, porque ontaz ezin dut gardenki solaztu. Exterminionea? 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 Txakurrak, igual. Takolo. Adibidez, tangu berba. Takolo tenta, a ver. Ez que zarramarran ezin dugu solaztu serio, eta zer du nola solazten da ez serio, autoeskundetaz eta zure Gurezu, animalizan inguruan, hitz egitea. Animalizan inguruan. Ez, porque jarriko net seria ere, bai. Vale, ba, dos, pues orduan bukatu da. Baina dugu bestela zoologiko bat, bakoitzak animali bat esango du, eta horra zoologiko, bai, sonoro bat sortuko dugu. Ah, vale. Goxo, Josu, hasizu, bakoitzak animali bat. Ninez... Super... Katua dea. Katua... Sek, igual hori kirana da. Beka, baina, segi. Izpina, ja, ilkina. Baina, segi. Oin espetiak, inzuk animali bat. Nik bakot bat. Zugia. Olaia, Olaia. Haule hori bada. Segi. Hostia, baizu da korritzen. Uau. Olaia, venga. Eta hau da, eukibena buruan goazeneko sortzaileak. Josu, hasi zubertzeko metra. Eskerrik asko, Olaia. Etortzea. Katik. Beti uala gabitzenen, esaten txorradakin. Nik lore sorta hemen, tan neuronak nonbait omen. Sola ya? Kazera erramerko dut, hauteskunde unten. Larai, hauteskunde unten. Eskerrik asko, kontroletan Maite eta Peki, eskerrik asko Olaia, Peki. Etortiotik, eta gu gaur programan egongo gara, edo ez, adizari, agor! Agor! Apere! Yo! Osona. Barre, guatxabat.